paladatan behintzat, hortze ba, Ondarruko ontzia. Horarak azkanengo paladatan, bigarren luzio honetan, ia ba, zer denbora egiten dabe. Ondarrukarrek, hortze ba. Boston Arrazate, aurrekoa aldean, trinkean, euretako zeboga bikaina, maniobra, ez atzerka zotega, hortze sartutzearrak, Iker Agirre Zaroberen lanetan, hortze ba, preste zebo emoteko, eta honen zebo gabe bikaina, urteten da beia, hirugarren luzera, saltutziko mutilak, hirugarren luzean, hortze doieto gala, azkareko denborak, San Pedro Tarrabena, kontutan, azutaren, Ondarrutarrak izango dira, gaurkoan, irabazle, Bilboko. Eta sartuta datozeta, hortze ba, San Pedro, ja San Pedro,